baina non gaude? Nondik dator hutsura? Mendi batean gaudela dirudi. Zertarako karri gaituzte ono? Bira eta bira. Aizearekin zer ikusia duen zerbait birak ematen dituena agian? Euskalo? Ei, neskak, izan duzu zerbait arraro entzun. Arraroa? Ez du baizarela arraroa mutil. Nik ez dut zer arraro entzun alain hor distratuta dago. Shhh, iso? Aizearen erreinu urain itxin zarete, beti tontorrean, beti danik gaude hemen. Aizearen, odeia bultzatuta, erota mugituz, energiturri da, alde beti dugu hemen. Betidanik errotan gorde da gure boterea. Gure lana entzinen dugu ongi babestea. Ego jugu zaindari, aizea lantala. Aine gure kainkosa eta guztio batkara. Egin putz,